Egunon, beste egun batez neka laneko jarraitzaile izaten guztiti. Eta bueno, berri baldin bazate beste guztiti, noski. Bida, gaur etorria sakanako beste herri batea, herri oso politia. Urdiengo herria etorria. Aspaldi itxiko neuken ibilbide bat itxa. Gaur ringo dugu, Bernoako jarri iru bigarren etapa. Vale? Aurretik lehenengoa egin da daukeu, eta gaur kontan bigarren etapa ingo da. Gogorau lehenengo etapa izan zala, etxarretik Iturmendi ingurualdea etorri mendiz, edo bueno, basoz, hortik Bernoa igo, eta behize, Urdiaina bueltatu ginen. Vale? Gaurko bigarren etapa izango da, bita manauta dauka, Urdindik ioko behamendik Urbasa gainea, mendik Santa Marina Eliza jongo eta mendik Iruaitz eta Baiza gaine iritsita, behize, etxarria bueltako da. Vale? Ez geha aditzeko denean puntu berdinetoriko, orduan, bueno, bi kotxeekin noin marko duzu, bat hemen utzi eta bestea bukaeran, holako zarra. Bi pertsonan artean. Ostela gero, oinez torre degezu, tipitapa beste kilometrotxo atzuk die, baina, bueno. Gaurko etapa 14 kilometro die, hemen jartzen da 5 ordu tardi diela, ez dakiten beste izango dan. 8 metroko desnibela, eta, bueno, hoxe. Xo ingo dugu, beti bezala, hemen, beste planotxo bat ekarri lehenengo etapa hoxe izan zen. Hemendik honea Berno gainea Eliza Urdiaina buelta. Horko etapa izango da, hemen dio. Ese gaine Santa Marina Eliza, Iruaitz eta Baiza gainea. Arzabalde inguru hauetatik, maiatza jartzen dena etxarrikoa. Honea etorri, eta behize, etxarre bueltako. Eta, bueno, hoxe, tipitapa, pixkanaka, abituko ga. Hortixe abitu behar gamendik horra, bale? Ontxe garratuko izatea. Hala ba. Bueno, esan da bezala xe, hemen txutziko dugu kotxe Eliza ondon, eta hemen isi hasiko ibilbidea bitu. Pixkat hemen Urdien gotartea grabatin duizat. Oso herri politia data. Naiz da kontrako ematen duen, errepidetik ikusten bat dugu, fabrika bat eta beste ateatzen da, baina. Gero barroa sartzen bazatea, ikusi zazue, ze inguru ze etxe puska dazuen hemen, Ikusgarri dira, Ikusgarri, oso politia herria. Izango da sakanako politienetakoa. Tabernatxo bat. Mendik aurra jango zi? Gerre bada. Bernoako orduan, txurita gorriz, margotuta dago. Ara. Bueno, mendik herria ez nago edo. Baina, dotore herria. Zer etxe azken. Horrazka bat itxurri bat badaude ematen. Euskidea atatzen. Eta, bueno, mendixe gora joko du, bale? Bideo ontatik
aurrea markatzen du. Hortik gora, bale? Venga. Bueno, orduan. Hortik etorria, erdile horretzi dugu, hormigoizko porlanezko pista hontan sartu da, bale? Hauxe jarraituko dugu, aurreaka, bale? Venga, aurrea. Hemen justu puntu hontan txetortzen ganen, ondo bide bat eskubia, ezkerrea. Markatu da, bale? Santa Marina. Hortik jarraituko da. Aurrea. Bueno, ikusi zazue, zegi kamara preziatzen den, ze bista politia da hon, Urdiengo herrina hemen dixe, izaletik, eta Berno justu antxe da. Tontorrue da itxuspuru, urrungo eskubiko lepoa eten duna, hue da Bernoko pasoa edo lepoa. Hoxe da Berno. Betire noski, tonto getxien erabakitzen zituen, ahalik eta pasabide xamurrenak zienak, eta txontxorro errea iotzeko bidea da, errexena eta motzena. Horregatik da hoi aukeratuta Gipuzko aldea pasatzeko. Hemen etxarriko idazle baten liburu bat irakurtzen ez, Bernoa da gaina izena. Eta jartzen do, Ataungo herrigatik jartzen do, ez dakite bere gauza dan, o bere inbentzioa dan, edo ze? Atauni, Ateundi jartzen du. Ez dakit, kostaldea juteko Gipuzko aldeaka Ateundi, Ataun bezala, Ateundi bezala deitzen dio. Ataungo herriri. Ez dakit, bere inbentzioa, bere zer da, baina. Baina, bueno, guk bideo honetan zaituko dugu, erakutsi nizuen bagarrik, ingurune zoragarri. Altxasuko kantera, garrobi, ingurune zoragarri. Eta herri ebea oso politia, Urdien oso politia da. Nahiz da kanpotik, enpresa hori eta ikusten dien hortik eta ematen don magotoz, ematen da ikusi izan marrola, ez, barrutik oso politia da herri. Bai hau eta bai Iturmendi. Iturmendire oso politia da. Baina, bik, kanpotik, zatarsia marrak ematen du. Vale? Bueno, eta rollo eta txapa usolta ondoren, bideo eta zaituko du, bale? Ega, epitapa. Eta hemen, hor, bide burute txiki badau, horrea ez, bide nagusitik jarretiko du, bale? Usten duzue, txurieta gorrie, markauta daukera. Baina nixe jarretiko du. Hala, ora, nena aldapatxo azte. Bueno, puntu onta saiatzen genen, marra horrek, poste horrek adierazten da, baina guk eskubia gora imar du, bale? Mendik ezkerrea, Iturmendi eta Bakaiko aldea juta. Da esan dezon, jerre handi honen adarretako bat. 3.7. Badakizu Bernoako jerre honek dauken ezaguarretakoa dela, saretuta daule ibilbidea, bai? Guk, ni etapa honetan egin izena da, bigarren etapa nagusia. Baina, herrin hartzen da badare, sare adar batu bezala, eta bueno, 3.7, 3.6, bezala dirazita ere. Mapa bat hartzen bazue, azaltzen da nola da. Bueno, guk horrik ikusten duzue nagusie, 3.2 da. Santa Marina ioko geha lehenengo, 2,5 kilometro, dio maitza, dio dutardi, edo txarri egitxiko da, bale? Udun? India, tontortzen nahi da, así que mendi, bide nagusi jarretuz. Esan puntu ontai hau arte, hor badarela bidegurute, bigarren mailako bidegurutek. Baina horri ez dio kaso egingo guk. Bide nagusi hau jarretuko dugu, Venga, bazen gora. Bueno, bideen gato zela, urti jarretu behar dagoenek, kurba normal bat ematen da. Ez dauke, claro, hemen zeharkare ateatzen nire besta bide batzuk eta hola. Hala, baina hor, X bat ikusten duzu. Hemen txuri eta gorri ere margotuta dago. Orduan, boi, bide nagusi jarraituko dugu beti, hemen digora, bale? Dari iruditzen zat, ez daula hain ondo margotuta jerreo, txuri eta gorriz. Oin gutxi
Etxarriko udalak eta etxarriko terrenotan darenak eta errepasatu ditu. Eukizon jarduera batzuk eta eukizitun, federazioko teknikok eta ekarri zitun, bolondrez talde bat deitu zen herrin, txarla tekniko batzuk eta erakustaldi eta praktika batzuk gintzien, eta horrekin antolatu da, herriko terrenondaren GR, PR, SL hori denak errepasatu india. Eta errepasatu gara dela, birmargotu, zarra zepillu, alambrezko zepillu batekin, hola, urra eta azal zarrak eta hautsek eta kendu, eta behize margotu. Eta baita ere, adarrak, sasik, margotuta golegun aurren darenak, moztu inbardia. Bista azkar batea ikusteko mun utziz. Baina hemen antzematea, baina eta iruditzen oso pasatu marko liek. Eta nahiko bakan darela iruditzen zat. Hor tramo handi bat igaro dut markaipe. Ba, izan pixkat zailtxagoa zala, Urritze, urritzei adarra gatatzen zaio, bultzaka, margotzeko zailagoa da. Baina, bueno, ez dakit. Hobeto marketako leku ikusitut. Igual urdingo udalaio, toke bajo barko litzaioke, ez dakit ba. Baina, bueno, hemen aldapatxon bagoat gora dipitapa, bai? Esan, mekanela jarraitzen duzuen guztioi, tramo hori den nola lehen hori. Nola da. Jende dira dator. Hor, altxasun egiten da Irumendizarrak edo ibilbidea, eta lehenengo iguera hau da. Santa Marina, Baseliza. Eta hemen itxikut. Urdien nio etortzea eta nik hartutako bidetik gora. Eta, bueno, hemen erdi arnaz ez duka, erdi aldamez dela, bentsi batzura, bale? Unaka aldapatxo da, baina, bueno. Esan bestalde, gaur kamera berri bat estreno dut. Kamera deportiba hauseten danotako berri bat. Aukera hon bat dilatu nuen. Eta diru asko gabe, irudin estabilizadorea dauken kamera bada. Orduan ez dakik, grabatzen nahi nez, bion lehenengo aldi da. Ez dut haindik deskargau honen grabazio ginen, orduan. Dira, ea zemuz batatzen da. Eta iruzkinen bat idatzi jartzen badezue, honekin hobeto edo ea zerbait jartzen duzuen, bale? Venga, hoxe, miliontan, txurieta gorria, tipitapa. Eta, bakizu, itu ezkeo, bete ezkeo, pauso mantxotu, gelditu arrazete gelditu, arrasatu, eta bateze, disfrutau eta gozau. Lekutaz, bale? Venga, mentxikoaz gaurra. Leku politiotan. Hemen, bide guruntzontan ezkerretik ingo, bale? Santa Marina markautu. Bai, venga, hala, bazen. Bueno, hemen dau puntutxoa pixat arraroa dana. Hemen esan dizuet, hemendik ezkerra hartu behar gendula, baina karo, etortzen zate eta hor dago bide bat, baina hemen ekiz batekin dago, ikusten duzu. Ez dago oso ondo markauta puntu. Bide ontatik jarraituko du, bai, bide eska txiki hau. Horrek egin buelta ingo du, baina, bueno, jende hemendik dijo, nik galdetu dut, eta hemendik omen da. Eta traka jartzen da, bai, meten hemendik omen da, bai. Bai, hemen txera.
Ez dau, bat ere garri hor bideguruten, bai? Bentsa da, txurieta gorria, bale? Orduan, gazteina hundiontan, ezkerreko bidexika txikia bartu. Bare iritzen zata hobeto argituta jarri barko luekela, bai? Bueno, bentsa da, txurieta gorri, bale? Hemen digora, tipitapa, bale? Ebi indo aurreko honetan da, bokatza da. Ega. Bueno, hortxe egun da 50 metro berago esan dizuete hortzola bidegurutze ezki markautatzen bat. Ekiz batekin zion pista bat markauta eta xenda txikiat hartu du. Mendi etorria. Baina hemen juntatzea besta batekin, hortik eskubi egiten duenak. Orduan, nik uste hor ekiz batekin markautazionak egiten dola honea. Baina, bueno, dana. Mendi gatoz, eta mendi gora. Hemen aldapatxoa da, orduan, bueno, lasai hartu, bale? Lasai ez dago, disfrutatzea da, zati, bueno, tramotxoa dauku aldapan, Orduan, Hoxe, ikusiko zuen bain, pagaringoa ez dau ikus mira politik gaur lehen hau bilen bat. Ez dau bizta hundik, bueno, ikusiko zuen hor gora atatagoen, Hor gora atatzen zatenen zoragarria da. Eta bueno, hemen jende pixia da bila, ez zaune da inguruotan bidea. Vale? Venga, hemen txegora da. Lapatxoa. Bueno, lasai hartu, bale? Zoper eta. Gorak, gora jautako metzio. Bueno, hemen txegatozela gorak aia, hemen, etzeneko metro bila etzanago die, lauago die. Ez da baimesteko alturaik. Bida, ja igea gainkaldeko harri soildutago harrita atatzen. Zesan nahi ba, bueno, ja pagari, bukatzen nahi dala. Pagari, esan dezaun, zuek karreterati bali mazatuzte sakanako autobian, urbasa behidatzen bazue zehar bat dana dau zuaitzez beteta. Urbasan azpin, eta karreterago lautadan tarten, zehar bat dana, aldenik alde, zuaitzekin da. Ba, aigea horren gaineko partea ja, alegatzen aigea, bai? Ben, ramo dezenteko eta indeo. Ben ikusi zazue, ja, aurki, ja, mailok eta biztarazten aigea. Aurki ja, gainealdea atatzen hasiko. Bizkiatu handik gatzea, baina. Vale, hemen biztak edo ingurunea bizkiat aldatzen nahi da. Vale. Hoxe, aldapatxoa da, baina, bueno. Behin gora atatakon ja, lau eda, vale? Ega, horrezio, horregatuko. Ben bideska txikia beste ez dau. Estu. Bueno, estu edo. Utsi gora bera estu. Bada bai, zabalera txoa. Bau, gara ibateko gurdibidea. Ikusi zazue. Zeleku, hor. Laporreta egiteko da. Leku, oin dela bostuen urte. Gurdien gaiturmendia jetxi batzuen gurdi omandazaiek. Gurdi ez. Gezki, oitura da gurdi esata. Zan gurdi gibiltzen otan. Mando karga haute biltzen zian. Zan gurdi bidea. Mira, zapolitxe. Zapolitxe. Eta bidea ja, atak egin gurun eta. Mira, putxarri pare-paren. Antxe putxarri da. Eta hau iturmendia. Iturmendi da. Zatzen alarko txontxorrak. Dan san ni element partetik ni ikuste dino, kamara ez. Bakaitu hor, hene txarri. Eta pare-paren, txarri, eta alarko txontxorrak. Gainen txaigorri.
Mentxe, txontxorri galtu nahi tengo. Bai, hemen Fagamendi eta horiek nengo. Niru mugeta, puntxa txintxitziak. Hala, bueno, guk. Indixe garritu dugu. Ia gainen gata. Eta hemen gatozela, mailotarte hontan, atetxoat. Beti bezala. Pasauko gea. Arazo gabe. Egitikitzeko duten da. Baina gero. Itxi behize, bale? Eta bain ingo deuna da, hemendik gora hartu, bale? Ilontatxe, horti gora. Eta ikusten ez da, Mentxeatei garo deu, hemendik gora indeu, eta ja, ikuspegi aldau ja. Ja, belartzarin gare, bai? Badare bandik pagoar bolatzuk eta zuaitzeri badago, baina, bueno, ikusten ez duenez, ja, aldau ja. Zertxo bat, ja, aldau ja. Hemendik sendatxoa dau, eta honi segarratiko du. Baita ere esan, tramo hau igoera hau, bueno, bai. Sakanako trail estaziok markauta daukela, zeti tramo hau da justu Irumendizarretako tramoa. Bai. Orduan, ba. Hor ikusi zu, 34 zenbakikin markauta dago. Eta bai, sendaxo hotxe jarratu da, bai. Bera jaze bizta ikusten hasi gara. Huendik gorakagoat, askoz lasaiago, ja. Eta ja bintzat, biztakin. Bai. Zati, bueno, pagarin da oso guztua juten ja. Baina, baten ganen gorare, asko disfrutatzen, no? Eta huendik gorago juten ganen ikusiko zu. Ikuspegi izugarrik. Vale, venga, minixe horrezkarra ingo du pixkat. Eta venga, disfrutauz. Bueno, eta hementxe ja gainonta atageanen, bueno, larre antzekonta atageanen, hemen zuaitzeri honten lizarrago ez da izardien hemengok, batzeneko zuaitza hartzen duenen, hemen ezkerre hartuko du, bale? Horti aurre ez, gurutze batekin ikusten ez duen hor da markauta, markauta ez da asko ikusten baino. Bidezka hau hartuko du, bale? Mendik ez, bideo. Bale, eta hortik guain, zuaitzori buelta emanez, hautzaka jongo gabizu, bale? Hortik hautza, bale? Venga, aurra jasituko da. Bueno, eta mentxe, Lizarri inguru otatio torria, eta buelta hartu, mentxe guaz gora. Hida ja, hautxe da ja, ikusiko ditun biztak hemen jaura. Igual hauzko aldeko ja ez ditu ikusiko. Horratik grabatzen, Altxasuko kantera barrobi, Itxuspu, Bernogo lepoa, horre urdingo igerilekuk, Aizkorrian, udalaitzo ez da izizenuen, eta Urtsai gorri, Puitiarri, zan epe sasoiko jende hemen, batzu gehen, joder, motilloi goron etorrela berak gurutza dut. Guain aurratu inau, behize bera dijo. Zerran sasoia note, nire unda gehiago gilokin. Hoxe, Saniel Artxueta, gogorau, Saniel guantenak Artxueta die. Vale, horre, badoz da inguru hori gara, Puitiarri, Txaigorri, zelatamuño izengoa, zelatamuño bat eta urrungoa irumu bata, segurazki, otakon bat, ez. Bai, otakon bat, ez nahu zehatzo hain zein zete. Ara, bida, agaotz ikustean, sastarriko gaine, eta agaozko bizkarra. Egan atzen, belartzari txok ikusten joa, lizarrustik gainen urruna, gue agaoz da.
Eskubin belar zuaitze darena, sastarri. Atzeko txontxorrua izangoa, Tolosa da azpeiti tarten dauna, ez jundutza oso ezaune da inguruetan. Eta esan da bezala, bene, ez urbingo jorilekuk, eta hor baina, zeba dau. Baskoian garaiko eta gazteluek. Humarren ahora. Oso rintzulo eta bas gentilen sukaldea eta esaten diena. Eta hoi, esan dakoa, altxasuko arrobi, eta izkorrita, ze bizta politik. Eta, bueno, aprobetxoz da sartzeko, gora gazaituko dago. Aldapa dago, baina, bueno, ja, behin hemen goran zaitela bizta egin bakarrik, deskantxa hoitzen duzu. Hor ja, ba, ikustez, hor ja lau da, hemen jontxo horroztaino, vale? Así que, disfruta, behin hemen gora atatakon da, bizta egin da die, zoragarri da. Zoragarri da leku da. Ez dut ez dezu nontako. Nezido ikera garren. Eta goz da gora gota bizta gehiago, bai. Hala, venga, gora bat. Bueno, hemen, urtsi grabatuak, jazta, hemen ja, zelai eta tatzen. Ustezu, hau ja, gaine, ingo gaineko zelaiak. Uste bezunaz. Zekena da, langan bestalde basa behar du. Edo ez, bai, langan bestalde basa behar du. Bai, langan bestalde. Hala, nima da zerbait. Azte gitzaren. Hau, zer bada. Bakinak nola. Bueno, jartzen den ikazten, hemen, igare ingo du, bai, txuri eta gorrie jarrita dau. Bueno, hemen lehen nauko marka, bale? Urdiaina mendigesten dela, arrasto honek jartzen dio. Isui punta jartzen dau dana, isui punta edo. Hau, Santa Marina. Santa Marina handi juten dela, bai? Santa Marinako baseliza. Hau isui punta ordunik, urdingo portu baina isui punta bezala markatuko, bai? Venga, bagu gingo dugu, ate hau igaro, eta hortik tapa segi, bai? Venga. Bueno, esan da bezala, hortik igaro dugu, urdingo portu baina, edo hor jartzen bezala, isui punta, lepoa esan dezan, Beti bide paso lepo bajuna dan puntutan edo lepotan. Santa Marina aldea, hortio jute. Ben, gana du, behorrak, ardik, amestalde nebadare. Behiek, aragitako behiek. Banauta, behorrak eta behiek. Zer uste ondo ematen nien batzutan. Behorrak ozkarea. Eta, ze bizta hemen, Ikusgarri. Simplea naizela esango diazue, baina
Ni behide hondik hemen ordu eta orduk. Eta bakizu gertatzen, gero eta gehiago ibiltzen zea, eta gertatzen, ez zautu itxituzula bazterrak, han egon da nau, eta gogoratzen hasten zea, eta hemendik handi pasatu nintzen, edo hortik beste hori ino, zein ote da, edo, eta orduan, hondik okarrago da. Behitu eta hemen gainontan, abeto, izardien. Leko oso politia da, bale? Hemen, nire kanalen jarraitzen dezuenok, hiru mendizarrak, hauxe, gaur domaten kamisetako lasterketa inonen, bideo hontan ingen duen, Santa Marina eta ginen, eta gero ingen duen, hortik pista baten barrua sartu ginen, eta gero, gurutza guen duen zehar hau dana, hemendik, 300 metro hautzako bide paralelo baten. Eta da, zoragarri elekue. Zoragarria. Oso politia. Oso politia. Aukera balin bago tramotxo egiteko, zaten nik traka jarritakoet, eta bueno, trakak zaitu dizke, puxketa bat, edo bestat. Oso politia. Orduan simplea naizela pentsatzen duna, oso ondo. Zona pentsatzen, oso ondo. Janik, disfruta ingat. Ikuspegi-otaz. Eta beti bezala, saiauko naiz, bazoidea ikusten. Venga, kentxorra gaine hartuko dau, eta bain Santa Marina guelizago. Hala. Mentxe ikuspegi jarraitu, erregia ikusten dela, altxasu. Urdiain, abitugan puntue, ama goto enpresagin errez, entzeman daitxik ezin. Iturmendi, bakaiko ez da ikusten, baina GH enpresa edo Garra Hermanos enpresa dantxik ikusten. Eta hostio, taka, bakoitzen hauntetxea bideko bideek eta jarraitu. Jode, bailera inola da. Aitzi bergu armitea dama. Bueno, hor, ibilbide polida dut txerrendun, arkaiztartoi pasau, eta arkaitzaren atzetik, txerrendun egin daikezue, Bernoako jerre hau lehenengo etapa jarraituz, etxarrien. Oso politia. Eta, oain aratza ikusten da, aratz, aizkorri, anboto ez, udalaitz izangoa, arrasateko udalaitz izangoa, eta, lizarrustiko txontxor guzti, intxuspu, Bernago lepoa, eta hemen irumu batako gaine, txaigorri, behitzeta, hori denak, eta geho, ataungo tomon parteare ikusten da, agautz, sastarri, leizeta, hori denak, han atzeko aigedaia ez ditut ezaut. Baina, bueno, leku zoragarri. Eta hemen, bueno, iso ez daun edan Puitxarri, azpaldien ezun, horro nabize besta bideotxo bate enbarkoet. Puitxarriko bidea izan zen, egin non, lehenengotako bideoa. Lehenengotako bideo hortxe Elizarrustetik horrea seiotzea egin da. Eta gaina dagoet egin da, baina ez non, ordu ikilok egin da ez nebila, ez dakit nola, traka ez dauket. Orduan, bueno, behiz egin beharra, no? Beste egin da, traka eanzteko bidei. Eta, hementxe jarretzen dago, bale? Disfrutauz. Baztarrok. Hau da, isildu eta lasai, usteko bakarrik. Hau ikusi. Eta bide, gaur probatukoet, kamara honen estabilizadorea. Hau zen duzko zen.
Elizaren praua jota. Zango duzu. Idatzita. Mista honen dagoen okarrena hoxe. Altxasu eta herriska txiki gaun beste, baina. Ja hori eta itxusitxutxo pixa biztea, baina bueno. Mira, ez zoiko zuaitzek hemen, Atentzioa, behitu zen nahi, lehenengo adiztorren nintzen. Hala, hortxe Santa Marinako txontxorro. Txontxorro Santa Marinako txontxorro da. Eta gero Eliza do Santa Marinako. Bueno, ixe ere izangoa, bueno, Elizak hartutako beste izen, eta bat, seguro nagonek beste izen bat badaukela. Euskal izendei toponimiko, baina. Bilatzen bat aldauko jo wikilogen. Santa Marinako gaineo bezala grabatu. Ega, aurre. Bueno, eta hementxe, Santa Marinako txontxorra esan dizuetena, meluzo bintzaiak, joder. Nire bizilon baten lehen guzue segurako abilerria, manu edo. Kasua, hoxi panilloa. Santa Marinako gaina, bale? 1068 metro zuzkek. Euskaraz bizi, Laskorain ikastola, Lizarrako ikastola, Pazdizi handa, Toki eder, ikastola elkarteko jarritako, bueno, kontorra, bueno, onoko monumentu itiko. Santa Marinako gaine, bale? Segurazki euskal toponimin beste izendegia todo euko do, baina, bueno, bakizu, Eliza munduk, dana berantzat hartu zituen, ez izena bagarrei, baizik eta ospakizun ere eta dana. San Juan daulako gauzak, erlijio existitu aurretik egiten zien ospakizunak zien, solstizioak eta udako solstizioak eta hori danak, erlijio sortu horreko milaka urte lehena egiten zien ospakizunak zien. Eta bueno. Eta hoxe, ni hemen ez nahiz aspertzen. Mira, hiruaitzetako zuloa, antxo. Onartu behizuet ez dela hondik asmatu horrea juten. Zati hor, xendatxo asmatu inbardan undidan eta una izen bi hiru alditan ez dut asmatu. Baina, bueno, gaur, ez dut pasatu nahi, zeti, bueno, jerre bernoa zehatz mehatzein nahi dut eta zehatz mehatz grabatu nahi dut eta orduan beste despidiren baina, bueno, hemen dixe, ikusten dezue, hor, zeharrea sartu behar dezue eta justu asmatu, xenda edo zein dan, eta hoxe, ni ez nahiz aspertzen ari guztan. Hoi bai, egualdi honakin, laino zertzenen ez da zer ikusten. Orduan gaur goizen jeina izan txarrein da, garbi izan da, gaur da eune tortzekone. Eta zen gaur ruta hausia ingo dut. Atzoti ja pixtarautan nuken pixkat, eitiko intentzioa, baina jeina izan esan, bai, gaur garbi ikusiet. Eta bueno, Santa Marinako Eleiza edo, bale? Usten duzu, hemen eraikin bat baino gehiago dau, txabola bezala dara. Atarpe, ganadu ezaintzeko, atarpe irikiate badao. Hemen zea danen Irumendizarra lasterketa edo anoa puntu edo hemen egin da, lehenengo anoa puntua. Lehenengo hemen. Eta bigarna ziordin. Bai? Bai, lehenengo hemen. Eta hemen zion, segurako manu edo. Pista hortatik, bueltako zen. Eta bueno, hemen txedozkezue, ikusten duzue. Santa Marina kontan dare, esaten izun ezela. Eleiza bea eraikinoi da. Mendiko Eliza, Baseliza, bueno, ez da nola esaten dara.
hau ganadu ezaintzekoa da, eta hau da atarpea, eta irikita da baina. Atarpe iriki, babesea pasau nahi balen badezu, hau ganadu ezaintzekoa, eta hau, Santa Marina, Turmendi, Bakaiku, Santa Marina, Trinitatea. XX. MM 2008? Ez da posible. Ez asko agoratzen iztegi zemaki erromatartu zain. MM 1000 da, X ama, 2008. Bueno, igual. Hau xe bai. Hemen. Babesartzeko leku, atartea. Eleiza. Eta ganadu ezaintzeko. Eguk, hortixe, karretxiko du. Hauta. Venga. Bueno, eta hemen esan dena, ermitia. Ganadua, eta hemen atarpe. Hemen, hildakon zean bato badago. Estela bato, ez da inola ditzen zaien hori. Santiago bideko hau beira maskorra zaizarra, badauka. Arretzeit hemen Santiago bideko jendea juten zanik. Vale, venga, hortixe jarraituko du, vale? Hautaka. Hemen marka hota dauta, nundi inoa da, bai? Venga, bazen ba. Beida, eta hemen txegare, hortxe ermitea utzi deu, hemendik hautzaka jarraituko deu, gerra, bai? Ustez, argi eta harrapatzen, baiza, etxarri eranazea, Bakaiko alde. Etxarri egon diamaz, eta Bakaiko eta Iturmendia eta Gesteko bidea besta da omen. Eta kasualidadez, bati da bada, usaketa, basu erden bati da, han ikusten duzu persona bate fosforitokin, hortxe dara. Hemen zehar hontan, bati da bat basu erdenek. Bueno, guri ez dio eraitzen, zati hortxe pagari hortan haituko dietan gu, hemen aldamenetik pasauko, bale? Orduan, hemendik, gaine horta jongo hortik markauta da baina, txurigorrekin postetan da markauta da. Eta gaina xeen da dago, bale? Hortxe da poste bat, txurigorrekin. Hemen gain guztia, hola xe da. Orduan, hauek zaituz, hau pasauko dugu, gaina, baiza gaina, puntu igaltuna hau xe dago, baiza edo deitzen da noi da, eta gero handik hartzabalea edo etxarriko maiatza jartzen da lekua jongo gara, handik ja San Adrian ermitia aldea jongo gara, eta ondorenen etxarri gatxiko gara, orduan ba, bueno, menixe, tipita pagarratxiko da. Hala, horreaz. Bueno, hemen hortxe gatoz, zetio. Ermitxetik, Santa Marina ermitxetik. Hemen bidezkia baino gehiago dara, hau berez markatu daun jarrea, mentxe, alamberrezin kontra dago, bai? Zuten duzu, Ez da, berreta marreun bat metroero, markatu dago bola hoxe postez, bale? Hortitare bada de markatu baina, bueno, ba. Ez dio garrantzi hondik, gero behintzat atzeneko puntue bilatzen badezu pasatzeko. Ez desbiatzeko ez da, eskubia edo. Nire honi txurigorri honi jarraitu zein naiz. Eta emateo bai, alambrezionen kontratik daula markota, bale? Orduan boixe. Tipitapa aurre. Hortixe jarriko, zaitu bat. Bueno, hemen txegatu zela, Santa Marina guaztatik, alambrezionen kontratik etorri gara. Hemen txe, Bakaikuko portugo lepoa. Hemen markatzen da, justu, boixe. Mendi hartzeko, hau Bakaiko alde hartzeko, bale? Hortio Bakaikoa, bale? Gu gehingo dugu, baiza edo maiza aldea, bale? Bat zazpireun, 35 minutu da. Jarraituko dugu, hemen dio, aurre, bai? Hortik ez, hemen di, bai? Hemen di Bakaikoa, hortik iruaitzeta, bidezkia hortatik, gu hemen di gora, bale? Alambrezin alde hontatik beti, bale? Barruka atletik izan dezen. Venga, aurrea ba.
Hemendik gatozela, langan kontra, beti kontra, bale? Pasoa hementxe dago, markauta. Ikusten duzu? Nahiz eta batzu emateo, hor, harrikari nozta izango, bai. Hementxe da, bale? Hauxe da, pasoa. Bai. Urrungoa, bila inbar baiza. Eta hau bate ondo hau markauta. Bueno, bilatzen dena esango izut, bale? Bueno, hementxe hartu dugu, hementxe torriga, bale? Hortxe langa alambrezin kontra torriga. Honea torri eta pixkat arraro dago, ez? Nundio da. Hemendik, eh? Hemendik da. Irutzen zat ez da hola behar bezain beste margotuta eta ikusten dela hau. Barlitzek hemen margotuta garbi edo, onke sea, edo postea jarri hemen, o margotu, hemen bazatuztet eta ez da ikusten pinturek. Aurrego jutetzeaten bitarten, eta bidezkar ez dago garbi, gaina ganadu asko ibilita dau, eta handik, hemendik, alde guztitatik, bidexu horrek gare. Bentxe dago margotuta. Hemen dago margotuta. Baina, duda eitiko leku da. Hau, errepasatu beharra da. Ez dago bate garri. Eta, bueno, esposatu nahi, hauxe dala, txenda. Ea tarteka. Arrasto gehiago ikusten juten. Eta hauxe izango dala, pentsatu nahi. Ikusten duzu ez da hola bat ere garbi. Ez da bat ere garbi, hemendik aurrea dan. Hortik dan, hemen behitu marko eta egatuko eta roba horretik, bila emerret. Bueno, netzako ez dago bat ere argi orduan. Iruditzen zaian egin gordet, Trak bat jarraitzen nahi naiz, baina, bueno, nik uste daulain da bila jarraitu partez puntu gematen sistemai. Orduan ningo etena da, mesindatxoa badau, hoxe jarraitu. Eta gutxi gora bera, hortik jarraitu bat. Ez da barrasten duen. Bueno, sendatxoa temen harritarten, eta, bueno, zer baten du bat daula. Mendixe, zuetzkia bat edita. Entxe hona edita izango ala, gutxi gora bera. Hau izango da, baina. Ez behintzet antzematen dalako, edo arrastok zeitzen nahi nahizelako. Traka, eiken nahi nahizen traka, zuzenen grabatzen nahi nahiz, bale? Orduan, esteka utziko izuet, armona zara. Esteka utziko izuet, beti bezala, bideon deskribaten. Bale? Eta, hoxe, nik egin deten benetazko bidea jarraitu daik ez. Ez da entematen, ez da margotuta, edo nire ezbidera naiz momentu bat baina, ezkeke ba, ez da, markauta. Ez da baten markauta. Ego markauta dauna borratu inda. Bitako bat. Bertxe mateo, garri bat daula, indi bote da, baina ezkera. Bazaki. Ez da baten nomar. Hemen,
Bueno, minixia da. Baina, desastre da. Desastre. Jartzen dik gain nola. Baina, hemen, nidea... Da bidea. Gatu inberde pixkat eta... metro batu aurreu eta biziatzen. Bueno, hemen emateo... Xendatxot bada hola. Orduan... Hortxe jarriko, hortik jongoen. Baina, bueno, satisfet hau. Nik usteet... Izan behar da, hauxe, izan da. Eso pixkat. Hendi datorre, baina, bueno, zuaitza darra geroita dare. Eta, bueno. Ez dakit, honetan hau dan, edo ez da. Arrastoi ez nire ikusten. Orduan ba. Bueno, hauxe nuet eta listo. Egiten hori da. Ez. Ez bihatzen, hor ez da beritxik. Eskubia. Bien, honea. Hopatx. Hop. Hop. Mendik. Ematen igual geixo zapalduta daun leku garela. Baina, ez da baina markauta. Opa, doitze gore gaina. Erdigaztautako harriok ez du launtza. Ibiltzen bainez. Ea, nortatzen. Bueno, galdu ez gain barzetik, bestaldea. Nengo pagari hausi garotzea da, baina. Zagit, gustatuko litzaiake. Markautako bide bat etikita. Markautako baldin badago. Ez dut inoen ikusten markaik, arrestik. Ez poste bat, ez margo bat. Zerrez, ez gona zer ikusten. Pentsioen eta bengo behitzen biletuko ditu baina. Eba, da inundik inoa ez zer ikusten. Bai ematen da pixia gora inbar dugu. Baina, joda. Bai, ba. Bide mentxe. Joder. Ba, horrez da, baina. Bide, ben postea. Egon dogoat. Baina, tira. Arraitu. Arraitu, zurigorri. Zurigorri. Ba, bale, arraituko dugu. Arraituko ditu. Usten baditu nundaren. Zerriko. Bien xamorrak ikusten. Bide hor. Mentxe. Arkaitzotatik aparte, behetik, bale?
Baina, sastrak artean, ez di xamurrak ikusten. Hala, hala, venga entxe jarraituko da. Bueno, mendixek etozek, hor postek hortzere jarraitzeko. Hementxe segurrungoa. Hemen jagoatzek, ja, gain-gainien goatzek, Hena mildegi garratzeok, eta hor, zesanik ez. Iroitzeta. Ikusgarri. Eta bueno, hementxe. Huestek, tipitapa, oen gain-gainen jarraitutu, ale? Hor, komplikatu nahi zendeko ixe, hor, 1 metro zeregor pari ixe pasatzeko, baina, bueno, zeharka hau garbintxuna ikusten duzuen lekutik, txontxorraldeetik gola asko sartu barrua, eta behiz hemen ikusten posteta atatzen dut, hau txia, zerren, urrea, urre kolorea, zerre du. Mentxe zaituko dio. Hemen, hiru haitzeko. Hortxe zehoge, harri maion zulo dotoreat. Mentxe hemen, no, Ministerian entzematen, uixe. Hortxe hongo dek, ez ziren, hautago da bai. Zelekuk, uixe dek. Eta daude, bakaikuko maiatza. Bakaikuko maiatza puntio ontan txakartzen. Naik hartzen dira. Ziren, hundi etorriko juguen, autopista zegorko txena. Eta hor, askatzuk. Eta hor txen hor, bizikleta zaleatzu ikusi zetot. Tirotxak, bat idea. Mazuer da hasita zeok. Urrosa gorraso ez deitzen zaien. Han, Euskal Zerrienak. Hak izango juk, Sierra de Cantabria edo hortik atzea aro eta hau gengo juk igual. Korrezpanen bida Gasteiz aldeeta, araia da. Hautik ikusten hemen. Duran gare eta. Zoragarri biztak, hemen eixek zeitu gehiago. Etzigat, hemen alde hontatik igua hongo eta ego bestalde pasa, bueno, hemen behintzet hemen dideu aurre, bale? Ega ba. Hemen, bakaikuko maiatza jartzen den puntua. Hementxe. Hementxe dago. Zakiana da, nun jartzen duen, edo hementxe zuloa egiten duen, etxarrin harri kontra dau eta errexago egiten da, baina hemen ikusgarri, Ze biztak, baina aztetzen ikusten da bain, hau berez burunda bailara edo izen bardo. Hau zabalen hau aranaz. Eta okorrezpan hau uartetik aurra arakil bailara edo. Dana sakana. Baina bai, ez dakit, lehen hau edo baindik bai, hau burunda da. Ez dakit, bakaikuti aurra burunda, hemendik lakuntza arte aranaz bailara. Ikusten dezu puntu zabalena sakanan, hemen hartzeko etxarri eta pare hontan, ergoienako bailara hoi hartzen duen lekun. Eta gero, arroaztu edo ez, uartetik aurra, arakil bailara da, irurtzu nahi. Eta dana sakana. Ikusgarri. Hemen txemateo daula, sakanako bailaraik, o ikuspegik, nola esan duzu, zabalena, zetik, Gasteiz aldea eta ikusi iken da mendio. Baina pasatzen mazatea, bai izatik aurra ez di ikusten horiek. Hemen digo hendik bai. Ziordiko kantera asuntok eta, hori danak, olazti eta ziordiko kantera, idana ikusten da.
Sastarri da gautz, garbi. Aileko, hortxe paleparen ailekore. Hoxe hau hemendik, pixat gehoz da gehiago ibiltzen bazate, gehiago ezotzen dituzue, gehiago identifikatzen dituzue, gehiago motibatzen zate, ez dakit nola esan, nahi ikera gari guztien zapista. Hoi, bai di atango tontorran mugak, eta hortik desente ibili naiz. Naiz da, hoi nire zen kapaz tontor guztik zartzeko, baina, bueno, aretzata, hantxe. Eta hor beriain, noski, San Donato eta San Kaietan nago ermitxak eta. Han, bea, Malenaitz, o Madalenaitz, Malenaitz. Iruztun ez da ikusten hemenik. Jesus, San Miguel guantena nola dio hori. Artxueta. Puitxarri. Han intzako dorrea izango, eba, txantxar atzeko guen. Alarko altu neuste dela. Venga. Hau utzi, eta jarrekin, bale? Venga, hemen dixe, daue, baiza edo maiza gaine. Hau txasetxiko. Venga. Joder, hemen naula menditaldeat, noain da zizurko jendea. Berro eta mamos pertsona hemen. Donostiko kale mezela xe, Iruñako kale mezela xe. Eta, epa, eunon da. Batzuk eunon esan da, epa, da. Eta gaitzen nien, no lo he entendido, eso es vasco, cerrado. Esaten zon. Hoitu tengoa, egunon, eta gu, egunon ez da biltzen, egunon. Itzen nion eskani, eso es vasco, cerrado. Grazien dit. Bueno, esan dite Lizarragako tuneletik hor Urbasako informazio puntua, zirozela. 18 kilometro, bueno. Ez da gehiago eraik, bagarrik hementxe baiza edo maizako gaina hoxe. Esko txantxorroi. 100 metro, gutxiko igual. Baina, bueno, guk txuri eta gorri jarretzen. Hementxe ikusten dut, behize, zean kontra. Alambrezin kontra gozala. Aurre, autoxe. Hala ba. Bueno, eta han txontxorrue grabatu dizuet. Txontxorra hartan ja, Alambrezin, barrukaldea pasatu nahi zizte, bale? Han txontxorren justu kanpotik bilnez, gero behizeia barru etornez. Ikusten dezuenez, Alambrezin alde hontati dare, txuri eta gorri mugak, bale? Hortxe dauke maiza gaine. Da, puntu igaltuna hemen inguruko puntu igaltuna hoxe da. Eta etxarri paretik ikusten puntu igaltuna hoi da. Eta hoi da etxarriko terrenoa, bale? Eta hementxe dau, mugarriat, mira, mugarritik alde honta Urbasa da. Baina hemendik gautza herri bakoitzen terreno die. Eta hemen ikusten duzu mugarri honek markatzen, hemendik eskubia etxarri da, hemendik ezkerrea bakaiku da, bale? Hoi bakaikuko lurre die. Hemengo etxarriko. Hoi etxarriko lurre da. Baina hemen Urbasako parkegoa da. Bale, ordu ni Urbasako parke nago, baina horreak humanitz etxarriko terreno die, lur sailek, bale? Eta muga etxarri eta bakaiku eta etxarri hemen txera, bale? Gusten duzu, baizako maizeko gainetik, behela dago. Tapa, alde hontatik, betire Alambrezin, barrukaldetik esan dezaun, Urbasa aldetik, gaine joko, bale? Handik grabatuko izut urrungo. Ukilokek txiba hori nago. Badirudi, galtzada edo jerrea bea, hor beheran do postea. Behera esagotik pasatzen dela, ordu ni bain. Justu jerratik ez noa. 30 metro gora esagotik. Bueno, eski honea etorren nahi nun. Maizako gainonta etorren nahi dut, eta horretik, pixkat alden duine. Jakintza zuela, justu txontxorrez, etxarriko lurretatik esan dezan dijola. Bale, baina, bueno, ni tontorra etorri nahi nun da horregatik bat egin naiz. Io, hoi pasatoan ikusiko deize bera pasatzen nahi zen, bueno, ikusiko eta. Bale, baina, jakin zehatz mehatzen nahi bazue, baina, bueno, ez dare tontona iten ibili barri. Ni txontxorra nahi nun, listo. Venga. Eta hemen, baizako edo maizako gaine. Ni biera eta ikustetu idatzen.
Hemen Nafar gobernuko puntu geodesiko kartografia, señal geodésica. 1182,5. Hemen dago Udaberri elkartek Etxarriko elkarte bat. 1977. Bide hemendik ze bista da. Urbasako zelaiek. Errepidea handik dago. Handik aurrera. Hor Pilatosta hauztik dare, inguru hartan dare. Handare Urbasako olaztitik jotzen mazatean aurren. Horko txontxorroi pasau eta urrungoa io horretik hortxe daur, errepidea, bale? Urbasako kanpina hor behar du, inguru hortan nunbait. Eta hemen txebili ginen, bueno, azkena inda dauket tramoa nire wikilog ikusten badezue, hortik dauket inda pagadi baten ibilbidea, ibilbide luzean hau inda hortio. Eta faltazat montaje aitea, bideokoa. Ez dakit, egingo deten, ez da ikusiko, eta eske justu, egin honen hortan, kamera estreinatzen hon, da tarjeta memoria sartu ben eugen, da kauen zoz, pena, beize behera inoz bueltatzeatik, ba, bueno. Grabau, ez dakit, orduan montaje batein inda dauzketen bideok itxatxita alkarro, txapuzta xamargatuko, orduan, beste hon baten, etorri barra nau, eta behize inbarrago, baina, hango, hemen dio, hau gutzu agutu naiz, hango zelai eta, zelai hartatik ezkerrea pasau, eta hango eskinan kontratik behize bueltatzen naiz duten, tunelean. Ba, dana pagari nitu, ez dago gaurko bizteik ez dago bat. Baina, bueno, besta ikuspega da. Izaga, edo, askaren, ez da izena. Erreniaga, oen ez da izena. Bueno, eta kasua ba, grabatzen nintzen, bateria bukautzea. Hementxe esan nahi nena ban, boix. Bizte izugarri gara. Izatzeok, eta etzeko jarri eta nunietu jarri etxikik aizik ezen batek. Bera, aizo txatatzen. Behorra, ozea behiegan. Unai egin, hor hau. Hartzaile, ardizaiedek. Unai edek, behizaile. Unaie. Zer bizta da. Hala, venga. Ia, imartian guzti, behera imartian da. Urta etorri, eta tipi tapa, etxarri dut da. Hola, eskupatzen nek. Natunago digartzen da, bale? Hendia, hortik gauta. Hala. Beha, da hortxe, etxarriko ekoduktue. Arrazpaneo, ekoduktue dekoi. Ustazu autobian, zubiat bezala baino errepidei begainen. Hoi egin die, animalik pasatzeko aldaten bestea. Ez errepideik igarotzen daitzeko, istripuik eteukitzeko. Harri die, belarra gindola, animalik natural, pasoa izango aliz bezala igarotzeko. Orduan, ba, istripuik etzeko errepiden. Justu etxarriko aritzalkoko irtera jau baino lentxau pasatzen dana, hoxe da, ekoduktu. Txarri baino lentxau. Ekoduktu. Hortxe neoala, aztu zaiak, baizako gaine, esatea, justu hortxe, lezandiko koba edo esaten zaiona. Lezaundi ez, lezaundi, etxarrin lezaundi bezala ezautzen egin. Nere kanalo hontan bertan badaukezu horrea juten bideotxoa. Eta, bueno, trakare badaukezu orduan, nahi bazue. Eta programa txiki bat balin badaukezu, trakak eta juntatzen dituna eta ni pixa saltzeatzen ibiltzen, baina ba, pixa baldarra nagortan da. Ez diat oso ondo asmatzen da. Bueno, askotan dek programa hartu eta leitu nola imardan. Azte saltzeatzen da, ez balin bazki botoi bakoitzez ardan, etxitek eta zite, baina bueno.
Trak bat hartu, bestatekin montau, da besta nun baitetik etorri, enpalmau. Zaila ez baino, jarri maiz horta. Etorra aurrago Lubierri, eta txiga nungo zulo ondie, eta batzere gor leku zoragarri gurruna Lubierri alde horta, juten ogen zari hor. Tunel bateo mardik, azpiti biden, azpiti aldenik alde pasatzen dana. Oso leku politiko maituk hor. Esko urbasa zeuge, inguru guztik, inguru guztik zeuge. Oso politik, hau biste hemen. Hauzko zelaiak handia ditu ja. Hor, hausitadaren baztar hori dana handia dituk. Tontxorro hori dana handia. Bat bezala itendik, beria ingo tontorre arte. Hori dana handia dek, bale? Hau dana urbasa dek. Hau dana urbasa, baina hango zelaiak danak handia dituk. Talena hau behin baino bietan espekezio zein dan mugea, eta nahiz ez dira. Barrik esan. Zoragarrie, dana. Venga, txurietak horrekin, auto zetuk. Bueno, hemen dik ikusten baizati bera, bagatozela ja pixkanaka, alambrezin ondon, han posteat, hemen besta posteat, xoabe, horrealdea jungo izteko, bai? Hemen xe hartzabal zeok, eta maiatza jartzen dan lekue. Maiatza arbolea hemen jartatzek, pagari hontat jartzen dira. Maiatza baten da, nipitzetzen ebegual, bezperan da botateko dira, ez. Eunen bertan botatzen dira. Hoizen jutatzetuk, herriko gizonak eta mutil gaztek eta, bueno, emakume gibilitzen dituk, eta zertan ez atz. Atatzetuk batzutan. Nola ez, eta... baina eunen bertan egiten dira. Ea urten baten, nire animatzen hogen. Besta etxarri hartzeko, besta momentu bat, besta puntu bat, besta etapa bat. Atan guaneok, baina, bi urte zamazkiat etxarren bizitzen. Eta, bueno, esan barzo bat oso ondo, nahi etxarrin oso ondo hartu ziek, arazo egitu bat etxarrin, oso ondo. Baina nik uste bere norbean partetik jarri behar dala pixkate egokitze aldea, besta leku batea balin bia, bizitzea, ezin ez etxen egon, aberratean noiz joko dien da tak-tak atea jota kafesne bat hartzea etorra ikukin, ez, ireztek, pixkan horreak inbardik, taldeetan jende zautu, bueno, pixkat implika berriko gozatan, jendekin rozau, ziket. Eta, bueno, hola ebiltzen baiz mundun, bueno, arazo handik ez dek. Zea iruditzen euko etxukenik. Herrin implika, nola bat izan. Eta, bueno, bai, txarri hartuta, neok. Gaur egon, ganaduzale batzu bilauzetuak, eta hor behien da bilaziltzen, jaingeneko hori, otako, santzeat, lauzeto zehan da, santzeat, jode, mere etxarri harpila eta santzeak, ireia etxarri goizela esate alzek. Hai. Bueno, hemen neogene jendei etxarriko nahizela, no? Esaten zuat, ez no gazten, ez etxarren bizineo, baina ere zatangoan, hai. Konversazioa luzatzen malin behar izan, bueno, izate zatangoan, baina bai, txarren arazo. Eko politia bizitzeko, eta ingurunea zeuge, guztu zuen, nahi dizuen guztia. 3.000 gomendik ez dituzue bilauko. Baina nik etzetuat behar, 3.000 gomendik. 1.000 metroko egin nahikoa diat. Usto ebiltzeko. Bista zoragarriik, ingurune. Tarte gaiten dela besta... Zera txomat, uste era txomat, dudik ez. Baina, bueno. Eta hortxe, txarriko maiatza jartzen dali bai. Venga, rolloa sartzen ino bizita. Eta hemen hortxe gatozela, etxarriko maiatza jartzen da lekue.
ikusten duzu. Ikusten duzu pixkat desberdin edala. Zeako gin, konparatuta. Bakaikuko gin. Hormigoia gintzo ginda. Hormigoia gin zulo tipo atzo ginda, launtzeko. Arri botatzen, zuaitze botatzen denet, plak, sartu da gatzeko. Hemen jartzen dek, tontorrentak. Eta maiatzen bukaeran bota ikin dek. Eta txigat noa eman da duen. Ja. Bera botatzen duen, no? Txigat ikin duen. Hoxe, hauxe dek, eh? Eta hau dek, hartzaban. Arzaba, tontorra. Hala. Hoxe, arzabaleko txontxostik jaudek, maiatza jartzen den lekoa, bale? Eta gu, hautzalde zeituko jo. Bale? Hoxe, aurra. Eta hemen txezeok mugea, Etxarri eta Lizarraga, hoxe izango mugea. Bai, mira. Nintxe mugarri, Hau, Lizarraga. Hau, Etxarri, bale? Zuzue pare-paren Etxarri zeok. Hemen digiotzen de justu, Kontzezio Gormitia tantxe zeok. Ba, txontxor honen, iguera honen pare-paren zeo mugea. Hau dana, Lizarraga dek, bale? Eta hau dek Etxarri. Kustazue, maiatza jartzen danetik, 20 metroa daula. Etxarriko mugea, hoxe dek Etxarri. Asi orduko dek, bale? Jo? Oain, hautzalde zaituko diau, eta handi behar hartuko diau, bale? Han, San Adrian Gormitia antxe zeok, baina hautzaino ez gizte gailatuko. Lehena hartzen dik, jarre honek eta hemen behera bidea, Kontzezio ondotik, Etxarri. Eta Etxarriko parkinen bukatzen dek. Bale, oain hemen dio, hauta. Hortxe utzi dugu maiatzako gaine, maiatzako zuaita jartzen dena, eta hemen dixe jarraituko dugu, posteik poste. Han, poste bat, desbideratzeko puntu ikusten duen arte, bale? Ez geha sartuko, hemendik Etxarria laburtzeko bidea badau ez jungo geha, postek markauta daren leku arte. Bale, behar dan bezala GR eiteko, bai? Eta zuek ikusteko berez zeinan jarra, bale? Naiz da aurreago ailatzen garen, esango izuet, Etxarria moztu nahi bazuen nundi guten, bai? Bueno, eta hor maiatza kontatik zatoztetenen, Etxarria jun nahi bazue berez, hemen dixe mozten da, bale? Hemen dixe igarotzen dezue, eta hor da bideska bat, pagari horren gainetik gesten dana, bale? Larre honen azpiti, baina pagarin gainetik zeharka, bale? Hemen ikusten duzu, hausita eizeko kartelan ondon, hortxe sartzen da, bale? Referentzia hartu. Hoi, eta horre eizeko andamioa dago, bale? Eizeko andamioa eta kartela, koton kartela, hortxe pasau, torti bera gatsi. Baina egun, hola, GR-ako ibilbideetan egan, jungo ga, GR markauta daun lekutik, eta hemendik 150 metroa, postetxo bada, GR-a adieratziz, bale? Guk hortik egin badu. Ega. Jo, eta ni oinez nekatzen da horzen bi tipo, bueno, eskamotilo korrika. Ja, hostia. Ikera herri. Batzuk sasoi ezuki eta bestatzuk besta zea bat ikin. Bueno. Ega, guk hortio. Hemen isetorri gaiztek. Han San Adrian Gormitia zeok. Ega, hautzaz gizte jungo, bale? Hemen ikustezu seinale hau nola markatzen don ezkarreta. Hemen txemozten dut, ja. GR iru hemen egiten dik ezkarrea, bale? Hortik aurrea pista usaitzen badezue, atako zeate, pista hoxe esaitzen badezu hemen dijona, Lizarragako tunela eta Lizarragako parkina atako zeate, bai? E, bueno, guk hemen dik zeitu bat. Hor ikustezu pistea nola daun, pistea berezko oidek, han jarri partez muga, esie hemen jarreti. Orduan, hemen dik igaro eta hoi jetxiko dio, bale? Hemen ikusten duzu, Txarreranaz, 5 kilometro, GR iru, hemen dik moztu egiten dira. Hauta San Adriana, besta ikusten duzu, GR iru
D.lau, bueno, besta variante batzuk, ermitea bizitatzeko baino guk, hau igariko dio, torti bereia etxarri aldea jatxiko ez, vale? Eta ia hemen gaineko larreo hiri, larreo gagurtu inguztu, vale? Ganadero eta, tope zeltzek hemen, han behor zailezeo, hor, ardipiloa. Hau igaro eta bera jatxiko ez, bai? Venga, hala. Bueno, eta hoixe hor despidera utaia, hemen dixe behera jungoa, vale? Lange igaro deu, eta jarra iruko, azkeneko tramoa ja esango nuke izango dela, Hiru tramota manako bagendu bide hau izango litzeke bat, urdiendik Urbasa igotzeko daun tramoa, vale? Gaineko Larreta igo, Santa Marina, Baiza eta hemen Arzabaldik inguru ontaino. Bigarrena izango litzeke, Urbasako gaine. Eta hirugarrena izango litzeke ja, Urbasati behize etxarri arte daun bidea hor. Zuaitzen markauta, aldan lekutan. Orduan, hau bide hau behin baino behiotan nekan lehen inda daukazue. Halare gehiena, beste bideat iken detela esan bardet, hor esango dizuet, nun desbideratzen izan. Baina, bai, honek erdieroko galtzada itxura gehi hau dauke. Mandog eta ibiltzeko, aiza, etxarreko tipoat esan ez, azken aldi nekin atatzen nahi dama da, eta ez tramo eta zei politi eta pasatuko diazu, hau bukauta goina, dialiko diote. Enlazea, wikilogikoa. Eta, mendio, ja, beiraldeaka jetxiko beha. Mendia, askotan jetxika da ez dizuet, ja, asko grabatuko. Pelmar ez bezizene. Pelmar gehiago bintzat, nahi zen baina. Venga, mendia bizta bukatu dira, ja pagarin. Bueno, hemen txegatoz goiti bera, hemen 260 metro sartu beha biden, bale? Lehenago esan dizuetena, bide motxago bat badaula eta normalen jendeko ibiltzen dola maiatza igotzeko. Justu pare hontan gutxi gora bera, sartzen da, esan dizuetena kotope ibau dekatzako kartela zena, justu pare hontan txe. Eta juten den bidea dago hemen txe, 50 metro gorago pixkan antzematen da. Paralelo dijo bidetxo bat, 50 metro bat gorago. Esan, hau, etzanagoa dala eta zabalagoa da eta hobeto dago. Hoi, pixat okarragoa dago. Hoi, eta atzenen momentun dauke baina harritarteat nahiko komplikatu, baina, pixat ibilita dauna garazoipe, baina balin bau ezue, beldurre, zailtasune, igual bideo ontatik egiteko beha da, zer ikusten duzu honek ez daukuela zer. Honek aldapea dauke bestik, gaina asko. Baina hoi, pixat lehen txabaila zentzate asko ez, baina aldapa gehiago dugu. Eta utxigo da hoi. Gu hemendik jarra egiten nahi gara. Hala. Eta hemen txegatozela, ikusten duzu, hortixe gatoz. Bereainen bizta politekin da. Hauxe da, geldialdi klasikoa hemen. Maiatza igotzen nahi gana, geldialdi klasikoa. Esan dezaun lehena esan dizutena, bide motxeagoa dala maiatza igotzeko eta jende hemen dixe ekin da. Hor ikusten duzu, X batekin bezala. GRA X batekin markauta bezala. Hemen dira maiatza juteko motzagoa, baina ikusten duzu tramo batzuk nola daren pasatu gara. Hau da GRA, hor txe pixkat ikusten da txuri gorria, hor gezi batekin. Orduan, hauxe da gure GRA, baina jakin hemen dio mozten dola jendek maiatza igotzeko. Eta hemen ja antzeman gozue, lehena pagaria inguru gaine hortati pasatu geha, hemen ja altura galtzen nahi gara. Baina egunez zoragarri atea. Esan baitare, maiatza eta etortzen danak normalen bideo ontatik egiten dola. Baina, gu berezkoa dan bidetik ingo du, bale? Hemen da, X batekin ikusten zuen, mozteko. Bideo negoain SK jetxiko geha, eta S bakoitzen tartzen dauzke, lasterbidek bezala. Baina, guk egingo du behar dan bidea. Zue jakin, egunen baten etorren nahi bazuek gero, mozteko bideek eta, jendeek ibilin, pixka eta azkartzearreneo, ikitula hola lasterbidek bezala, bale? Hortaz, guk egingo deuna izango da hemen, bera, oin ja, hemen bera markatzen doa, hortxe da gaina, eutxingo horiot grabazioa. Ara, bat idea matiken egin hor. Bat idea, ez, bat idea zen, no, zortzen.
erdigoi izango zen. Vale, orduan, guk hemendik bera jetxi behar du. Vale, ikusten zuen, jarra iru bi hiru berezkoa, hemendik bera da. Bai? Jarra iru bi hiru etxarri gana. Jarra iru bi hiruan puntu amaika bakaikoa jutekoa hortik. Vale? Eta iru bi hiru Santa Marina aldea, taldea, hoi da. Hemen goitio indon bidea. Eta bakaikoa da, besta, esan dizuten bezala saretan laestarride barela. Hau da, bakaikoa. Baina guk hemen jartzen duen bezala, etxarri egongo gara. Vale? Eta puntu hau, kostuel bezala markatzen da. Hala? Kostuel markatzen da. Toponimia. Badau bat, kostuelgo iturrie. Iturrie. Zaten duen bezala etxan. Iturria. Hemen iturrie. Hola gomat. Igregat sartzen ziek hor da. Bueno. Herri bakoitzek bere euskalkik eta ez da lagarri zuzkek. Abeazgarri. Ikera harri guztan zen. Urti egingo ge, besta euskaratxoa zeukia eta kurioso ahatzek. Ni akordatzen neok, instituto garaien behaz egin txindogin inean. Eta han, egote egin zen, segurakok, ordezikok ez, baina behaz egingo pai. Eta lazkaukok, behaz egingok, izal, segura, zehama, zerain. Eta antzeman egin genduan, euskerean zeinoan bakoitzena. Izalgoa eta zehamagoa desberdin ditituan. Bai, desberdin ditituan. Eta, alaxi ban. Gaur honetzian hola zaitzen du. Euskera mailak. Eta hemen, sakana mailan, etxarri alden, urdien alden, nahi eta gainbeste toka urdiengo jendekin ibiltzea, baina bertako esan die, etxarri eta urdien azten, difentzi daula. Eta arbizune, bazuzki hitze gola kuriosak. Nola, ama? Behin, ne emazteare, nik alturea, gara joten altuen itzean gaur hon ja normalitoa, bat laro gaita bost. Eta nire emaztaken ere altura berdin ez daukek, bat laro gaita bost. Orduan, gara ibaten mintzat altu ginen, oain dikepaki neskatan proportzionea baino askoz altu gabe. Eta gau baten tabernatik atatzen, eta topo inen duan hartzai batzuk zeltzen, eta mozkor txamarren zeltzen, eta batuan txiki txamarra. Eta nik atea zaldu nien, pum, beagin topo inien da. Eta zitzen, ai hau penani. Zeinei da, ai hau penani. Ai hau penani, ez noan ez erenten ditu. Eta horrek esan nahi, ai pobre de mi, hola gomat, erderazko, ai pobre de mi, ozei zemar da neta zeo, ai hau penani. Eta, iztoan atxokauzian, zate izanoan, etxarria etorri eta urte bete hola. Niga, etxu benuen. Ai hau penani. Kuriosa. Baina, anedotillas. Boixe. Banai lehenago ertauziak emezela. Danai, emnon inezatxu, no? Eta batzu behi dauziak behi etrena bezala. Zesan egin honek, erdaldu netxan. Ego, gora, zijo ala etxu zuaz. Lehenago tetu. Isis pasko zarrau. Grazi, itziak. Baina, esan da bezala, bale? Guk zeituko diago hemen ibilbidea oso egin, labur bide egin, bale? Naiz eta hemen ikusiko dituzuen zuek gorazatu zetenen, beraz zuztenen. Zuek S eta S tarten labur bidego lastar bide egin dizkizu, asko dizkizu, bale? Baina nik, nola gaina trakak grabatzen nahi nuken, behar dan bezalako ibilbide egin. Venga. Gertatzen zaiak, hemen nahi nauge wikilogen grabatzen. Nik ikusten duzu, leheno momentu baten poltsikon sartu diat, eta seinalea galdu egin dik. Lehen haure, arbolari itxi baten egonezkeo, eta baitare mendikontra baten egonezkeo seinalea justu egoten dugu. Orduan, bena ematen ziak, hemen ibiltzen batzeate wikilo geotraga hartzen duenak, esango, hau ze hoste ibileak orda. Ez, igual,
momentu batetan seinale pitima galtzen dik, ikusten duzu hemen juntzaiak poltsikon sartu dealako pixat gehiago galdu dik, eta orokorren ikusten da bidea, baina zume inezkeo gertu ezkeo, ba ikusi honak esango dik, baina hau ze hostia egiten. Baina, bueno, pena ematen zik, baina... Bueno, ez opa, hemen bargako zeharra igarotzen nahi orduan hemen maldea zeok, segun satelitek nola dien eta zuaitzarte honetan seinale gutxi hartuko dik, orduan ba, horrati atatzeke zarra bat izango dituzela ibilbidea. Mentxe, bide nagusi esaituko dugu. Bueno, hemen gatozela bideo ontatio. Mentxe zeok dudako puntu bat, zati hau garbi ikusten dek, labur bide bat, o laster bide dala, eta hau ez dio hartuko, baina honek ematen dik igual, ba, bide nagusiote da, no, baina ez, kiz bat egin zego, bale? Hau, okarrez baino, lehen hau bai joan bide nagusio, baina hemen lokatzak inda bidea txartu itek ikarri. Hau, lehen hau besta bide bat bezala intzien, da pixkanaga nagusia hartu die, bale? Guk orduan, hemen dizaituko dugu, hor X batekin gurutzea ikusten ez du, bale? Orduan, momentu baten hemen, itzalpen jongo baiztek, arratu bai? Bide honekin, taka, beherantzako, bale? Bueno, da hemen emate eginez, behorra, behi egizten. Iepe! Egunon! Bilatu dituzue? Bueno. Bueno, ba, hotxek esan epa lehenau komentaizu eta zantziat, bueno, dana etxarriko, elkartu bardea honen da. Ja, €2 etxarriko jotzaldek. Hau eituan, hau eta beste hiru. Baina ematei behiek honek zamazkikela oinez. Eta, bueno, hemen, zintzarri latzakin hemen. Oiti bera. Atzeko hoge, bikainez ere. Hostia. Ba, zeitun, ja beherantzereko. Ja gutxi, kilometro tardio. Bueno, bagu hemen txezaituko diau, tepe etapa. Venga, lasai gozteko. Ara baut. Bueno, eta hemen gatoz, hor behiek pasatu baitu egin dela berra 3 metro. Hemen, bide gurutze bat dago, Arrigorriko hontan. Arrigorri, leko. Hemen diseituko du, bale? Hor markauta dau, baina, karo, hor dau horreako edo horreako. Ezkerreti da, bale? Horra aurreago joango da X bat edo markauta segurazki. Hemendik ur deposituta gesten bai. Deposituta eta gero kontzezioko baseliza eta horrea dana. Hemendik etxarria jundeik, baina hemendik atako zate, jeingeneko beitegia eta gero Danona edo arrautza fabrika eta gero autobia paso hau eta borda edo jatetxe ezagun horta. Baina gero etxarria. Hemendik etxarria zozte eta jerra hemendik do markauta, bale? Orduan, hemen, Arrigorriko hontan, hemendik bera, bale? Pipitapa. Eta hemen ja, tramotxo bat bada, hemen ja aldapatxoa dau. Zeneko tramontan, bai, neko aldapa eta leku ere pixkate puñeteroa da. Bale? Baina, bueno, ikusiko. Lasai azten mazue, arazi. Venga. Bueno, eta hemen txeia beran gatozela, bidea ja bukatzen dira homen. Bueno, bidea bukau. Goitiberako bidea bukatzen dira. Hemen geregia etxarriko ur depositutan.
Eta hemen ja jetxiera, buka hori dira. Hemen ja kontzezio gaur mitea atako eztek, o baseliza. Mentxe igarroko di hau errekatxo hau. Eta hortxez ere, txarriko ur depositu eta. Eta hemen normalen maiatza etortzen da jendea, kotxe hemen uzten dit, eta hemen digora bitzen. Hostixe, taka, ora joan. Eta, hoxe, hemen eskubi hartu goi bai. Hau tele. Hemen dik besta pista bat zeok, baina, bueno, hortik gatatzea iz. Kantera eta, bueno, hortik eguntzik bidea, baina, bueno, luzegoa dek, eta hortik bakaiko aldeen palma deikek, eta hor, bizikleta todoterreno egin daiteko bide txogintzik. Baina gu, ja, hau tele hartu da, bale? Venga. Hemen jetxi dituen behiek, txala egin da. Zer juza? Hortik xekarra eta taka. Hango itio, kontu izan, hau ikusi ju, Santa Marina alden, handik baina hautzago, gain guztitik egarretxea, eta hone etxitu. Eta behize, bueno, abitu gehan maila berdinen gara, bakarrik goain, etxarrin garela eta etxarria buelta oin behar da. Abitu gehagu gaurko buelta etxeko urdiainen, orduan kotxe urdiainen utzi deu. Buelta oin nahi balin badezue, inbarra daukazue, bi kotxetan etorri. O bi pertsona etortzen bazate, kotxe bat utzi hemen, eta gero urdien jagun, da urdien digabitu. Eta honeak estentzatenen, kotxea hemengo hartu, eta besten bilagun, bale? Hemen etxarri dau, hemengo getzaten ontzako, hemen etxarri dau, gero bakaiku daukezu, urruna iturmendi eta urruna urdien herria, bale? Orduan, bakaiku iturmendi, hirugarren herria daukezu hemen digoinezun nahi balin maz. Beste zazpiaz kilometro edo, 6 kilometro edo egituzue. Mendi urdien oinezun nahi bazu egin, bale? Piskia kalkulo nahi bazu egin. Eta hemen, kontzezio baseliza. Hemen esango zu, zeitzen du hemen eliza batek ezer ezen erdin. Hemen oin dala eundaka urte, etxarri eranaz etzan gaurroan gotxe, etxarri eranaz, zan etxarri. Eta hemen lurro otan zeren bat baino gehiago, baina aranaz zan bat. Beste herrixika bat. Eta oin dala ez dakizen bat eundaka urte baitare, bueno, behien arten babes hobe eukitzeko eta hemengo herrixika bat baino gehiago zeren, etxarrikokin juntau ziren, etxarri eranaz deitzen da gaur honen, baino lehena, eta etxarri eranaz. Eta hau da, uste okerrezpano, geratzen den baseliza bakarretakoa, garai hartako herrixikatako. Hortxe. Konzezio baseliza. Baina dela urte gutxi berreskura zuen, da txukundu zuen. Eta, itxura politiko. Eta hemen txeia, orduan, etxarri aldea. Venga, izona edadegin, taka. Eso la sartzen. Hala. Jode, ze diferentzi ez? Hau, hartoa dala iruditzen zeiak, hartoa... Entzigat hartoa da. Txiki eta behan du datorrela iruditzen zeiak, beha hemen. Hartoa ja asko zaltu guazen hemen. Hemen behiz. Ego besta harto klasea, besta landare klasea da. Ostok eta hartona egiten zeiak, baina. Nekazari matek parri gozia. Nola esan pagi harto dala, ez da gineago. Boix, bantxe, nene. Ja, etxarriko, sorotatik buelta. Galbide egitzeo, bidea segizu zen da. Baina, teori noain, puntu hau, tramo etapa hau, bigarren etapa hau, bukatzen dek, parkinen, hor, oain autokarabanantzako deitzen nien ingenen parkinen, ondon bukatzen. Orduan, hauten egun honego, behar dan bezala, etapea osatzeko, bale? Así que, venga. Bueno. Abida. Gaur onden ibilbidea, hori txegi. Hortze igo geha, tontorratza, eta hemen gainik baita gaine, puntu galtuna baita da. Egoneago etorria eta behera. Hoxe, hoi da, urte batzuk berroa iriki zueneko bigarren etapea esaten.
bitan dau banauta. Egin da lehenengoa, oin dela ja hilabete hartu ginen, desente ginen. Urte hasieran, uste dinola, oiazkon bukaeran, honen hasieran, eta bigarren hau pendiente neugen da, bea. Agarro egin dut. Goizen, gol jo behar zen, baina bain, ja. Lainotu, ja. Dana lainotuta dau. Isten dezuena. Eta bueno, ze esan ez, ibilbideo gatio. Ni eta honen oitutan hau pista gutxi dauken ibilbidean, eta guzti gaioetan, bergoinen gaioetan, dana pagari da. Eta ire gozo motza dira. Bueno, jende datorra gati maiz. Da. Bueno, goixe, esaten egin zena, ez? Ni oitutan nola bista gutxi daun lekutan ibiltzea. Baina, bueno, ni gertatu hemen, atango pagari ginda alderauta, ze leku daren, basa guzti hau. Handian, beriain, alar guzti hemen intxaur ondon hartzen darez da ikusten, baina, oza, esanet, ba, oso mira desberdine darela. Ataun alden ibili edo hemen alden ibili. Ataunen gertatzaia, alar alde iotzen bat, bai, ja dauzkezula, ja. Ez da bizta batu, baina malimazare berta mintzat, ez da golago bizta, eta sakana etortzen zea, eta jo zen txontxo horreta iotzen zea hor da, bailara gutxi ikusten duzu ikusgarria. Ikusgarri ikusten. Desberdin, baina oitu bedaunantzako, ostras, ze bizta. Hoxe, morkoa, bailara hau dana ikusten genuen. Lehenengo etapa egiten indeuna bernoakoa, hor goiti zuat eta ez daugetu horre. Ikus mirek ez daugetu zati, ataunaldeko menditan ibiltzen zela, gotor dana pagari tartan egiten. No, aldiz, honea bigarren egiten deunen, urbasa gaina etortzen zea, eta bailara gutxi biztan damatu. Bora ioten zen momentu tio, bailara gutxi biztan. Oain, gomendako nizueke gaur honea etortzea eguraldi hona daun bat. Euski eta lainoip eta ikusgarri. Ikusgarri oso urruti ikustea, Gasteiz ikusten duzuean, Iztaldeaga, oso bonita. Vale. Hemen jaunek ba ez dauke, hola, ezer berezik. Pixia grabako izu etorre ze lekutatiko hartu beharko zen, baina, bueno, hemen ja ez da bezer, asko zehiot. Eta, bueno, zipitapa, buka barte grabatuko. Bueno, eta listo ba, hor, bide batatik etorregia, errepideatea, eta hemen txeia bukatu ingo du, bai? Bene, hor txe dau, parkin hortan txe dau, osan dezaune, Bernoko ibilbiden panela edo informazio panela, eta non dago hemen txe, autokarabanan parkinen hor, vale? Eta, bai, hemen ja, bigarren etapa bukatu itzen da. Nere kanala ikusi bali mazue, ikusiko zen lehenengoa hortixe abitu nintzela, ordon panel hortatio. Eta, bueno, ba, bigarrena, ara, wikiloko, ja, amaitu duzu, jartzen. Eta lehen hau besta mate egindako azaitzen nahi bainez, aldi beren nerea egiten. Eta, boixe, hemen txe bukatzen da. Eta, bai. Zuen ez da? Hemen dixe gabiatu ginen, eta hemen txe bukatzen dugu. Gaur hain dugu, urtien dikio, tontorrea eta gea, hemen dik Santa Marina jundeu, Iruaitzeta, Maiza edo Txontxorra, aurreago Hartzabal eta bidegurutzen ja behera etorri gea. Ez, hau ez, markau, hau da bakaiko etortu, hau, joetxi dugu iti bera, eta hemen zeon
Kontzezio Germita. Oin ez torri eta ja herrin sartu gea, eta oin, justu, parkin hontan txegare, bai? Gaurko zeuzken, bueno, bai, 8 metro desnibela. Ba, zeltasun espezialik ez dauk. Orduan, bai, gaurkoa ja amaitu itzat emango da. Eta beti bezala, eskakizun txiki bat bezala, eskatuko nituken arkitektea, eta me gusta edola ematea. Beti izan den bezala, ez nik diruz jarritako delago eta ezer idazten delago, baizik eta jende gehiago iradokitzen dio euskerazko nire kanala. Horretxe poza emango ditu. Venga ba, gustako zitzazuek lagon, besta bat arte.